Eusko Jaurlaritzak enpresa aztertuko du Bizkaiko Foru Aldundiak opor fiskalen kasuan egindako kudeaketa. Hiritarrei egia esatea eskatu dio Eusko Jaurlaritzak Bizkaiko erakundeari. Argi dago, onaino heldu bagara izan da erakundeak, alderdi demokratikoak eta euskal gizarte osoa firme mantendu delako eta gure lanak egin ditugulako gaude orain puntu honetan, ez? Eta ez ezker abertzaleari esker, ze ez daukate euren etxerako lanak eginda oraindik. Bateragune sententzia dela eta Eusko Jaurlaritzak ontzat hartuko ditu eta errespetatuko ditu epaitegien erabakiak. Dena dela, gobernuaren bozeramaileak gogorazi nahi izan du, terrorismoa desagertzen ari dela gizarte eta instituzio demokratikoek terrorismoaren aurka lan egin dutelako eta ez ezker abertzaleari esker.